Kaixo kazetaguneko lagunok, hemen gaude bideo berri batean. Oraingo honetan, Google Forms nola erabili ikusiko dugu. Ez da Googleen aplikazio ezagunena, baina oso erabilgarria izan daiteke. Egoera ezberdin askotarako erabili dezakegu. Adibidez, ekitaldi baterako izen emateak kudeatzeko, iritzi ezberdinak jasotzeko, test edo azterketak egiteko, eta abar. Hauek egin daitekeen adibide batzuk besterik ez dira. Formularioak sortu ahal izateko Gmail kontu bat behar izango dugu, baina hauek betetzeko ez da derrigorrezkoa izango. Aplikazio bakarrik web bidez erabili dezakegu. Ez dago smartphone edo tableterako aplikazio berezirik. Formularioak bete eta gero oso erraza izango da datu guzti hauek eskuratzea edo konsultatzea. Sortutako formularioak erabilitako Gmail kontuaren Drive zerbitzuan gordeko dira. Eta sortzeko bi aukera dauzkagu. Driveetik edo Googleen aplikazioen listatik. Driveetik egin nahi badugu, Googleeko beste edozein dokumentu bezala sortu dezakegu. Aplikazioen listatik egin nahi badugu ordea, kontuan izan behar da lista horretan ez direla denak agertzen. Beraz, ez bada agertzen, aplikazio guztiak ikusteko lista irekiko dugu. Eta bertan formularioz barruan sartuko gara. Aplikazioan sartzerakoan, aldez aurretik sortutako formularioak ikusiko ditu. Drive bidez egin badugu, beti bezala bertan daukagun guztia ikusiko dugu. Lehen aipatu dugun moduan, sortutako formularioak Drive zerbitzua erabilita gordeko dira. Beraz, edozen momentuan, zeozer aldatu nahi badugu, erraz izango da. Drive bidez egiten badugu, bertan nahi dugun formularioa bilatu, ireki eta nahi duguna aldatuko dugu. Aplikazioaren bitartez egin ezkero, aplikazioan formularioa topatu, ireki eta aldaketak egingo ditu. Aplikazioa irekitzen hasiko gara. Ondoren, Irra Formularios de Google aukeran klikatuko dugu. Kargatutako leihoan bi zatitan banatzen da. Goialdeko zatian dagoena, txantiloiak dira. Hauek erabilita ez gara zerotik hasi behar izango. Behar dugun aldatuta, gure beharretara moldatu dezakegu txantiloia. Behaldean, aldez aurretik sortutako formularioak izango ditugu. Gure kasuan, zerotik hasita nola sortzen den ikusiko dugu. Horretarako, txuriz dagoen txantiloia aukeratuko dugu. Formularioak sortzen duen pertsonak bi atal izango ditu. Formulario edo galderena eta erantzunen atala. Formularioa betetzen duenak ordea, bakarrik formularioa ikusteko aukera izango du. Formularioa sortzerakoan, hasiera batean, bi bloke izango dira. Lehenengo blokea, izenburu eta deskribapen bat jartzeko izango da. Bigarren blokea, galdera bloke bat izango da. Hauen eskuinaldean, tresna ezberdinak dauzkagu. Tresna hauek, formulariora, mota ezberdinetako blokeak gehitzeko erabiliko dugu. Goitik hasita hauek dira aukerak. Galdera gehitu, galdera berri bat gehitzeko, galderak inportatu, beste formulario batetik galderak formulario berrian sartzeko, izenburua gehitu, izenburu berri bat sartzeko, irudia gehitu, irudi bat formularioan sartzeko, bideoa gehitu, bideo bat formularioan sartu ahal izateko, eta atal bat gehitu, formulario barruan, atalak sortzerakoan, galderak edo bloke ezberdinak multzokatu dezakegu. Gehitzen dugun bloke motaren arabera, aukera ezberdinak dauzka, baina galderen motatakoa bereziki aukera asko dauzka. Galdera idatzita gero, bere ondoan, lista batean erantzuna zein motatakoa nahi dugun aukeratu dezakegu. Adibidez, lau aukeren artean bakarra zuzena izatea, edo aukera sorta batzuen artean bi edo hiru aukeratu ahal izatea. Galdera zehatz batean erantzun bat ematera ere derrigortu dezakegu. Gure beharrak zeintzuk diren aztertu eta egokienak aukeratu beharko ditugu. Jarraituz, goialdean, eskuinaldean, beste hiru tresna dauzkagu. Ezkerretik hasita, lehenengo aukera formularioaren diseinu aldatzeko aukera ematen digu. Koloreak aldatuz adibidez. Hurrengo aukera aurrebista izango da. Honek, formulario bete behar duen pertsonak ikusiko duen moduan ikusteko aukera ematen digu.
Inori bidali aurretik, hau erabiltzea gomendagarri izango litzateke, ez usteak ez topatzeko. Azken aukerak konfiguraziokoa izango da. Formularia nola funtzionatzea nahi dugun aldatu dezakegu bertan. Adibidez, pertsona bakoitzak bakarrik behin formularia betetzeko aukera, jendeak formularia aldatzeko aukera izatea, edo azterketa autoebalatuak izatea. Hauetako aukera bat, azterketa moduko batean bihurtzea da. Formularia sortzerakoan, erantzun zuzenak zeintzuk diren eta honen balioa adierazita. Formularia betetzeko garaian, automatikoki zuzendu eta nota bat jarri daiteke. Behin formularia sortuta, bidaltzeko momentua iritsi da. Enviar botoian klikatuko dugu eta ondoren formularia betetzea nahi dugun pertsonen emaila idatziko dugu. Modu horretan, pertsonei mezu bat iritsiko zaie informazio moduan. Bertatik, formularia irekiko dute eta bete ahal izateko. Bukatzeko, formularia sortu duen pertsonak bestok erantzun dutena ikusteko aukera izango dute erantzunen atalean. Informazio hau modu ezberdinean ikus dezakegu. Guzti hau gutxi balitz, informazioa Excel taula batean jaso dezakegu. Taula informazio guztia jasotzeko orduan sortu dezakegu, edo formularioak bete aurretik sortu ezkero, jendeak formularioa betetzen duen heinean, taularen informazioa berritzen joango da. Ederki, hauxe izan da guztia. Espero dugu bideoa lagungarria izatea. Gero arte!